da zera zer maitia. Kebran da jokatzeko, dana txikitu gotu, aurrenen bai. Ja nazkautana, nola dezu erosi hoi? Nik ez den lan egiten alperrik hoi erosteko mierda hortan gastatzeko dirua. Baina euskera. Komunian du, martxen du. Bueno, da zaitez ez maia nahi. Zer maia nahi? Segizure lagun nahi. Zer lagun? Zer nire maia biratzen antzela? Ba, ezketan askatu naiz, beti horrek ditzaiten zu. Vale, zer? A ver, bakarrik ez da hori, Alicia. Ez karlata naizke, jate, ba. Vale,